Esku sarta, zaparradaren erdian azaldu ziren 4 gizonak. Orduan nire gaizki izate, kongenitala, ahantzi eta ikuskizunari errotik interesatu nitzaion. Zaharkituak, konkortuak, hagin gabeak ziren. Palto igatuz jantziak. Galtaz errestan edo pantsoia erraldoietan zinta trinkoaz finkatuak. Bortuko jendeak zirela egiazki agertzeko. Horma artifizialez atxikirazi biloak zuk zutela zituzten. Haizeak buatzean bezala karmuza buruaren gibel aldera bermatua. Ikusleen arima emozio handi batek gatibatu zuen. Bederazka, kaiolar mutxituetako giro poetikoa itxuratzen zutela. Duda-muda bulta baten ondotik, Joanes Mentasun hasi zen, papera daldaraka. Egoak egan oa, egalen igadura igituz. I egan oa, egalak igituz iganako igaduran. Hatza motz geratu zen jendea, iziltasun mistikoak gela berotzen zuen. Ardien joare erotzarekin batera. Goragailuetarik ekaitz ari zen haizearena entzun zen handik laster, bigarren poetaren aldia iragarriz. Joanes Kapatzunek oskoiak askatu zituen eta gogoz ikasia zirudien olerkiaren oihukatzeari ekin zion. 10 liberatan erosi betaurrekok meharrak oskan jarri zituen, sudur makurraren gainean. Deklamatu bitartean, eskua irudiz kukusotz anpatu hile zione arroan pasatzen zuen. Joanes Kapatzun hitzekin jostatzen zen galanki, soinuak eta moldeak biderka, behatzaileetan astoramendua sortuz.